Astelenean hasiko da Mintza Lasai Festivalaren 13. edizioa urtero bezala, zonalde erdaldunetan gure hizkuntza euskara sustatzeko xedearekin. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Euskal Herriko eta Hendaiako historia kontatzea xede duen Hendaia Oroitzapen Hiria Museo berria eta igandera arte ikusgai egongo den ondare bizien enpresa labelaren inguruan bildu diren artisauen erakusketa ere bisitatuko ditugu gaurko saioan. Ongi etorri. Mintza Lasai Euskara Sustatzeko Festivala irailaren 16tik 22 iraganen da urten. Baiona, Biarritz eta Angelun dozenaka ekintzekin. Hau da, hiriguneetan eta zonalde erdaldunenetan ere arnasguneak sortzeko xedez. Uartzeko euskara dela hizkuntza, komunikatzeko hizkuntza bat, plazerez bizitzen aldirela gauzak edo jostatzen aldera euskaraz, eta ez dela bakarrik hizkuntza bat eskolan ikasten dela. Eta hortan da Mintza Lasaieko zinez dinamikaren interesa. Euskarari ikusgarritasun on bat emaitea eta euskaldunei ere jaitea badira trumilka aktibitate hemen euskaraz egiteko. Baionako hitzordu azpimarragarrienen artean Tokanoka taileja ere hori bizikia jokira gau eskolak proposaturik, zeren euskaldunok ere batzutan falta ditugu gauz batzuk, eta hori izanen parada ere euskaldunek zuzendutako tailej bat emaitea, mus txapelketa, nola ez, libre plumek ere proposatuko ditu irakurketa batzu, ondotik zer badugu plazejaren inguruan bizanena Kazenaf txokolategiaren bisita, Baionako bisita, ostiralean ere, ostiralean izanen ditugu izordu frango, kulturaren aldetik, beraz, omenaldi bat Jasone Salaberria eta Jean-Michel Larrazketi, ondotik Patxa plazan izanen da pilota txapelketa bat, beraz hori pixkat behia da. Eta Biarritzen ere beste hainbeste ekimen. Futbol amerikararen iniziazio bat, Biarritzen, eta kirol intentsiboa edo espalimaduzo gustukoa, bada sofrologi musikala. Ostegunean plazeraren eguna baita, badira sukaldaritzako tailerak, arratxean, hori da piskat Mintza Lasaiko demora azkar bat, 4 tailer desberdin izanen dira, eta ondotik, eta hori da goxoena, ondotik denak elkartzen gira, tailer bakotsak azaltzen du zer ikasi duen, eta partekatzen dugu denen artean, momentu biziki goxoa eta euskaraz bizitzeko polita da. Aurten Angelun ere izanen da gaskoilera eta euskararen arteko zubiak eraikitzeko hitzordu bat, baita euskaldunak ez diren burasoei euskaraz ipuinak nola irakurri erakusteko tailer bat ere. Eta amaierako beste handia urteroko hitzordua Marion Lakuan familia guztientzat. Mintza Lasai bezalako egitasmoak bizirauten jarraitzeko baina deia egin diete elkarte eta laguntzaile gehiagori. Nahiko genituzke euskaldun edo euskalzale berri batzuk elkartera etorrarazi. Elkartean bi ardatz daude, bat tresna pedagogikoa garatzea eta bestea festivala elikatzea. Beraz gustuen arabera implikatzen alda batean edo bestean nahi den bezala. 13. edizio aurtengoa Mintza Lasai astean iaz 2000 lagun inguru hartu zuten parte eta aurten ere 50 jarduera inguru osatuko dute egitaraua. Plazera emaitea, plazerez ibiltzea euskaraz hitz egiten, beraz hori da zinez gure helburua. Euskal Herriko zein Hendaiako historiaren arnasgunea da, uda honetan ateak ireki dituen Oroitzapenen Hiria deituriko museoa. Hendaia erdigunean kokatutako guneak historiaren transmisioa du ardatz. Hendaia toki estrategiko bat da geografikoki, beraz gauza initz bizi izan ditu historioan zehar, Hendaiak, jendeak separatu ditu historioan zehar, baina elkartu ere bai, eta bai Euskal Herriko puntu zentrala bat zen, eta beraz importantzia ikusten zen honen inguruan kontatzea, hemen gertatu dena, transmititzeko ere bai. Museoaren helburua azaditu da gidagaztea. Proiektu edera da, eta permititzen du denek ikastea eta memoria ez galtzea, eta ene ustez gauza nagusia da hori memoria transmititzea. Helburua da memoria atxikitzea batez ere, eta denei historia transmititzea, baina ere jakiteko, baditugu Hendaita jainit, etortzen direnak, eta haien hiriari buruz informazioa eduki nahi dute, eta beraz leku honien bidez
aukera hori emaiten du hiriari buruz, baina Euskal Herriari buruz ere informazioa ukaitea. Oroitzapenen hiria 380 metro karratuz osaturiko espazioa da. Bertan historiaren garai ezberdinak 9 salen bidez kontatuak dira, eta gai ezberdinak jorratzen ditu gela bakoitzak. Lehen, bigarren gerla mundialari buruz informazioak atsemaiten dira, baina garai modernoari buruz ere bai, gastronomia, Espainiako gerla, Hendaiako jende ospetsuen gela bat ere. Denen arreta erakartzea helburuz, museoa modu interaktiboan bisita daiteke. Geletan, bisitaria historiaren parte sentituko da proposatuak diren joko ezberdinei esker. Hori da, badira, joko hainitz aurrentzat, baina alduetzat ere bai, joko interaktiboak, atsemaiten ditugu quiz txiki batzu, baina puzzle modakoak ere bai, eta gure nire gibelan, hor adibidez, usaintzeko ere txokoa. Beraz bai, hori da, hartzen da denbora gelditzeko gela batzuetan eta jostatzeko denbora hartu. Museoaz gain beti historia lantzeko sedez, escape room bat ere proposatua da euskeraz, frantsesez zein inglesez. Horretan parte hartzaileek misio zehatz bat bete beharko dute. Beharko da lagundu, pelo Hendaiako azken kortsarioa presondegitik ateratzen, eta poliziak gelditu duelako, pentsatuz pirata bat zela. Baina ez da pirata bat, pelo, baina bai kortsario bat, beraz enigmatik atsemanez eta berko dugu pelo lagundu presondegitik ateratzen. Oroitzapenen hiria museoa asteazkenetik igandera arte irekita dago, goizeko 10:00 arratsaldeko 5:00 arte. Ondare bizien enpresen labelaren inguruan diren artisauen erakusketa igande arte Bellevuearetuan miarritzen, arimadutan lanbide paregabeak, beren ardatz nagusiak, arbasoen hildoa segitzea, molde leialean, tresna garaikideen aintzinean amore eman gabe, denbora hartuz eta kalitatea eskainiz beti. Erakusketa honen bidez balorea eman nahi diote eskulanari, batzuetan burasoek bidea mozten baitiete seme-alaberi. Mais c'est aussi l'amour du travail bien fait, l'amour du savoir-faire et la transmission. Gazteak erakarri nahi dituzte, ongi egina den lanaren maitasuna ezagutaraziz, beren lanbideak ez direlakoz gehiago erakasten. Hemen olako arrotasun batekin diote, arte lanbideetan bizi osoan gelditu gabe ikasten dela. On a beaucoup de candidatures spontanées. Bapateko hautagai hainiz dute, eskuz lantzen dena eta lan egiteko molde hori maite baitute, errekonbertsio hainitz, artesa denak bide luzea izan dezake sailauetan. Arlo bereziak dudari gabe, teknologia berririk ez baitute nahi, eta marnaka lanpostu ezin direlakoz bapatean herrialdez aldatu, industrian batzuetan gertatzen den bezala. Je pense, oui, qu'on est à contre-courant de la société. Jendarteak gauzak berehala nahi ditu maiz, baina haiek horren kontra egiten dute, eta azkenean arrazoi ematen diete zulo joinetakoak eman dezagun bizi osorako direlakoz. Les gens veulent des choses de qualité. Quand vous voyez l'entreprise Le Soulor qui fabrique des chaussures qu'on peut porter à vie. Joan den maiatzetik enpresa buru berria dute, 21 urtez aholkularia izan da nazio artean. En fait, j'ai eu envie de rentrer en France et puis de me retrousser les manches pour reprendre aussi ma part à la réindustrialisation, à la production en local de produits qui sont beaux, sains. Mundializazioaren aintzinean tokiko ekoizpenak nahiago izan ditu, gai ederrak, lanpostuak sortuz eta kutsadura murriztuz mugatuz. Réduire un peu l'impact CO2. Oinetako hauen pare batek 800 euro balio ditu, dena enkarguz egiten dute manatuz, eta gero bizpahiru hilabete egon behar da. Différents niveaux de souplesse, différents niveaux de finition. 14 langile eta bezero bakotxaren zat pare berezia, bakarra, dena egokitzen dute, pertsonalizatzen, oinetako egokiak, azleen, laborari hartzain eta mastizainen zat.
Ekoizpen ezagunak, baina miarritzen den erakusketa unen bitartez, historia eta testu inguruan jakinarazi nahi dituzte ere, harridura sortuz, sekulan ikusi gabeko lanekin ere bai. On a beaucoup de gens qui nous ont demandé si c'était à vendre et s'ils pouvaient mettre ça au bord de leur piscine ou dans leur jardin, ce qui n'est pas du tout l'objectif de l'exposition, mais c'est curieux de voir comment les gens se projettent chez eux. Ederrak bai, baina nori zuzenduak. Ce qui est important, c'est d'expliquer le prix. Prezioa esplikatzea baitez badakoa da, ulertu behar da, pedagogia eginez, eta hortan ari diran, jadanik lagunen bisita izan dutelako, Bellevueretuan zabalik igande arte. Jaun Andereak, egon pixkor.